2015 urtea zaila izan da finantza merkatuentzat, eta ezaugarri nagusietako bat urtean zehar izandako aldakortasun maila handia izan da. Aldakortasunaren zati handi bat urtearen bigarren erdian Txinan sorturiko krisiagatik izan da, gorabideko herrialde guztietara zabaldu baita, eta petrolioaren prezioaren bilakaerari ere eragin dio, aldi berean energiaren arloan ere tentsioa sortuz. Egoera makroekonomikoa. Herrialde garatuetan ekonomiaren egoera hobetzen ari da, baina oso astiro eta abiadura ezberdinetan herrialdeen arabera. Honela, Estatu Batuetan izan dira hazkunde tasarik handienak, eta 2015 urtearen bukaera aldera, Erreserba Federalak tasak igotzea erabaki zuen. Dena den, susperraldia ez ondatzeko eta gorabideko herrialdeetan tentsioak minimizatzeko, Estatu Batuetan interes tasak igotzeko prozesu hau pixkanakakoa izango da, eta datu ekonomikoen araberakoa. Azken hilabeteotan beheranzko bilakaera izan dutelarik. Bestalde, Europa bere hazkundea sendotu nahian dabil. Oraindik ahula izaten jarraitzen baitu. Batez ere kontuan izan da, Europako Banku Zentralaren diru politika edakorrari loturiko aldeko haize garrantzitsuak, petrolioaren gainbera eta zerga politika aurreko urteetan bezain murriztailea izan ez dena. Gorabidean dauden herrialdeetan, arretagunea Txinaren mantxotze erritmoan dago jarrita, eta horrek gorabidean dauden beste eremu batzuetan, batez ere lehengaien ekoizle direnetan, izango duen eraginean, ahaztu gabe herrialde garatuak kutsatzeko beldurra. Txinan ekonomia 7% inguruko erritmoetan ari da ahazten, baina zalantza asko dago datu honen egiazkotasunari buruz. Txinan geldotze handiagoaren beldurra da jokaleku globalerako arrisku nagusia. Bi 2015 urtea zaila izan da errenta finkoarentzat, interestasak minimo historikoetan baitzeuden, eta horregatik tasen beherantzko ibilbidea eta beraz prezioak igotzeko aukera oso mugatua zen. Aitzitik, tasen igoerak, ekonomiaren hazkunde handiagoarekin koherenteak, zorroko aktiboen prezioen jaitsiera ekarriko luke epe laburrean. Ondorio negatiboak izango lituzkeelako errentagarritasunean, naiz eta epe ertain eta luzera albiste ona izango litzatekeen, tasa handiagoetan berrin bertitzeko aukera emango liguketa. Europan epe luzerako zorraren tasen beste jaitsiera batekin hasi zen urtea. Banku Zentralak edapen monetarioaren politikaren hasiera iragarri baitzuen. Gero, hazkunde aukera hobeek tasen gorantzko zuzenketa ekarri zuten, baina joera hori eten egin zen berriro udako hilabeteetan Txinaren egoeraren ondorioz. Dena den, gorabera hauen guztien ondoren, Europan epeluzerako zorraren tasak urte hasierako maila bertsuetan daude urte bukaeran, eta beraz, honelako aktiboetan errentagarritasunak oso apalak izan dira, hutsaren hurrengoak ia. Errenta aldakorra eta inbertsio alternatiboak. Kasu honetan ere, urtea oso aldakorra izan da, igoera handiekin hasi zen burtsetan, batez ere Europakoetan, Banku Zentralaren aldetik edapen monetarioaren politika berresteagatik, baina baita euroaren ahultasunagatik, eta petrolioaren prezioaren jaitsiera handiagatik, aldi berean, deflazio espiralaren beldurrak ere gutxitzen hasi zirelarik Europan. Urtearen erdialdera, ordea, burtsak joera zuzentzen hasi ziren errenta finkoan zegoen aldakortasun handiaren aurrean, eta ezustean, Txiprasek Grezia benetan eurotik irteteko atea zabaltzen zuen erreferenduma deitu zuelako. Gainera, areagotu egin zen Txinaren krisialdia. Urrian, burtsek gora egin zuten, neurri batean arindu zelako Txinaren egoera. Aldi berean, Banku Zentralek berriro ere aurpegirik malguena erakutsi zuten, baina berriro areagotu zen beldurra abenduan, eta burtsa guztiek jaitsiera handiak izan zituzten. Eremu geografikoen arabera, Europako burtsek izan dute portaerarik onena herrialde garatuen artean, Banku Zentralaren neurri monetarioetan oinarrituta. Dena den, Europako burtsen portaera ez da homogeneoa izan, eta bilakaera positiboak izan dira erdialdeko Europako burtsetan, baina ez herrialde periferikoen kasuan.
izan ere Espainiako burtsa 7% baino gehiago jaitsi da. Estatu Batuetan, burtsen bilakaera ia laua izan da, bertako ekonomia oso ziklo helduan dagoelako, eta emaitzak geldialdian, dolarraren sendotasunak ere ahuldu egin dituelarik. Bestalde, gorabideko herrialdeetan, burtsen portaera negatiboa izan da argi eta garbi oso baldintzatuta Txinagatik eta Estatu Batuetan ziklo monetarioa aldatzeko dauden aukerengatik. Dibisa merkatua. Beste alderdi esanguratsu bat hau izan da. Euroak dolarrekiko balio erlatiboa galtzeko prozesuak 2014 urtearen erdialdera hasia jarraitu egin du. Estatu Batuek Europaren aldean izandako hazkunde ekonomiko handiagoaren ondorioz eta bi guneetako banku zentralek hartutako diru politiken desadostasunagatik denboran. Horrek, dolarretan ditugun inbertsioen balioaren beste irabazi erlatibo bat esan nahi du eurotan, 2015ean 10% iritsi delarik. 2015eko inbertsioen kudeaketa lagunaron. Testu inguru honetan, inbertsio zorroaren kudeaketa aktiboa gauzatu da, koherentea erabakitako arrisku profilarekin eta eskaturiko errentagarritasunarekin, indarrean dagoen inbertsio printzipioen adierazpenean jasotakoaren arabera, eta honako hauen ezarpenean oinarritzen dena. Bere aktiboen banaketa estrategiko egokia, dibertsifikatze politika egokia, zorroen kudeaketa aktiboa, aktibo eta pasiboen kudeaketa globala, inbertsioen kudeaketa sozialki arduratsua, lagunaroren inbertsio zorroa, errenta finkoa, oraindik ere inbertsio zorroko aktibo nagusia, diru-sarrera egonkor bat da gure erakundearentzat. Atal honen barruan bereizi beharra dago epemugarako errenta finkoaren eta saltzeko erabilgarri dagoen errenta finkoaren artean. Lehenengoan, erakundeak epemugara arte mantendu nahi dituen tituluak sartzen dira. Bigarrenean berriz, kudeaketa aktiboagoa egitea ahalbidetzen dioten tituluak sartzen dira. Eta egoki iruditzen zaionean horiek, guztiak edo zati bat, saldu egin ditzake epemugara itxaron beharrik gabe. 2015 urtea amaitzean, epemugarako errenta finkoa zorro osoaren 23% zen, eta salmentarako erabilgarri zegoena 26%. Bestalde, erakundeak uneoro likidezia partida batu, 2015aren bukaeran zorro osoaren 5% alegia. Errenta aldakorra, urte amaieran zorro osoaren 26% zen. Zati horren kudeaketa barneko eta Europako baloreetara bideratu da, eta zenbait eremu eta merkatutan espezializaturiko funtsetan egindako inbertsioarekin osatzen da. Inbertsio alternatiboa zorro osoaren 17% zen, eta honelako inbertsioak sartzen dira. Errentagarritasun absolutuko funtsak, kapital pribatuko funtsak, higiezin eta azpiegituretako inbertsio funtsak. Inbertsio hauek guztiak bat datoz puntu honetan. Berauen errentagarritasunen korrelazioa txikiagoa da errenta aldakorreko aktiboenen aldean. Eta beraz, dibertsifikatu eta egonkortzeko elementu garrantzitsua ematen diote zorroari, oro har. 2015 urteko kudeaketa propioari dagokionez, 1% murriztu da errenta finkoaren pisu erlatiboa, interestasen bilakaerarekin koherentzian, eta aldi berean gehitu eginda 100% errenta aldakor eta likideziako partiden pisua. Errenta finkoko zorro globala murriztu eginda urtean zehar. Epemugarako errenta finkoa zorroaren 125-tik 123 igaro da tituluen amortizazioaren ondorioz, eta egungo interestasen testu inguruan berrinbertitzeko aukerak oso murritzak direlako. Hala ere, saltzeko erabilgarri dagoen errenta finkoak mantendu egin du bere pisu erlatiboa 26%. Ekitaldiaren amaieran errenta finkoak zeukan 49% maila hau, honelako aktiboetarako inbertsioen printzipio adierazpenean ezarritako tartearen 50%, 75%, azpitik dago, gutxi bada ere. Merkatu testu inguruak tasak minimo historikoetan daudela eta gorabideko bonuen merkatuan krisia dagoelarik, momentuz ez du aholkatzen errenta finkoko posizioak indartzea.
Dena den, gai hau aztergai izango da 2016an inbertsioen printzipio adierazpena eguneratzeko testu inguruan. Inbertsio kudeaketaren etekinak. Galdu irabazien kontuko etekin garbiak 280 milioi eurokoak izan dira. Gauzaturiko plusbalioen atalak ekarpen garrantzitsua egin duelarik, 126 milioikoa alegia. Bestalde, aktiboen merkatu balioaren aldaketak 15 milioi euro izan dira. Ondorioz, inbertsioen kudeaketaren guztizko etekinak, merkatuko balio aldaketak barne, 295 milioi eurokoak izan dira. Etekin hauek kudeaturiko kapitalekin konparatuta, 2015 urtean ematen duen errentagarritasun garbia 5,34koa da. Kudeaketa planean aurre ikusitako 4,04 baino nabarmen handiagoa. Ikus daitekeenez, errentagarritasunik handienak 2015ean errenta aldakorraren eta inbertsio alternatiboen epigrafeetan lortu dira. Aurten, irabaziak izan dituzten enpresa eta merkatu tituluen nagusitasunari esker, baita dolarraren errebalorizazioari esker ere. Aipaturiko inbertsio kudeaketaren 295 milioiko etekinak, kudeaketa planean aurre ikusitakoak baino 72 milioi gehiago izan dira. Aldi berean, 3. urtez jarraian, inflazio datua 1,80ko hipotesiaren oso azpitik jarri da. Zehatz esan da, 0ko inflazioarekin amaitu da urtea, eta horrek eragin du aurre ikusitako premia gehigarrien 23 milioien ordez, 53 milioi euroko premia txikiagoak behar izatea. Horrela, aurre ikusiarekiko aldea 76 milioikoa izan da, eta gainerako desbiderapen aktuarialak kontuan hartuta, diferentzial hori 81 milioikoa da. Aurre ikusiak baino etekin handiagoak, eta kalkulaturikoak baino premia txikiagoak uztartuta, berriro ere murriztu eginda interes teknikoaren hipotesia. Zehatz esan da, bigarren tarifako kolektiboari dagokion interes teknikoaren tasa 4,0tik 3,50 igaro da, eta horrek 126 milioi euroko zuzkidura berezia eskatzen du, oso-osorik ekitaldiko emaitzen kontura finantzatu ahal izan dena. Horrela, erakundearen ondare garbia 40 milioi eurotan gehitu da, kudeaketa planean 15 milioiko hazkundea zegoelarik aurre ikusita. Ondare funtsaren bilakaera. Honekin guztiarekin, Lagunaroren ondare funtsa 5.798 milioi eurora iritsi da. Urtean zehar, 231 gehitu ondoren. Kaudimen marginaren bilakaera. Ondare garbiaren bilakaera positiboarekin koherentzian, erakundearen kaudimen margina, bere finantza egoeraren benetako termometroa, urte hasierako 110,50tik 110,90eraino gehitu da. Hori posible izan da, gure inbertsioen kudeaketan lorturiko etekin bikainengatik eta inflazio tasaren ondoriozko kostu txikiagoengatik. Azken batean, urte bikaina gure inbertsioen kudeaketari dagokionez, baita gure pentsio sistema sendotzeko ere.